Oinatin, aspaldi piztu zan kontzientzia. Aspalditik ezauketan du energiaren importantzia. Eta, halaxe, energia berriztagarrisa herrixan bertan sortzeiari eta banaketiari ekingotzan. Energiak mobilen ginduen, eta energiak mobilen gau. Orain, beste pauso batzuk emuteko momentua da. Azken urtiotan, sekulako eragina izan daue guregan energia negozio moduan dakoinen erabakixak. Eta harrezkero, injarra hartu daue beste erabateko proiektuak. Eskala txikikuak, naiz handixokuak. Gurpila biraka dabil, baina ez dakigu norutz. Horregatik tokaiten xaku erabakixak hartzeia. Gure eredu propioa lantzen jarraiketako. Eta zurekin batera egin gura dugu. Zer esaten dozu? Presauz eragiten dozkuen erabakixak hartzeko? Horretarako, importantia da zer egin gura dugun jakitia. Azken urteotako lanari esker, badakou gure herrixaren egoeriaren eta aukeren argazki bat egina. Baditugu energia berriztagarrixetan aurrera egiteko proiektu gauzagarrixak, eta baita lanien jarraiketako asmo zendua be. Eta badakigu gainera, gauzagariela trantsizio energetikoa aurrera eruateko. Eta bidia, zeinekin egin gura dugun jakitia be oso importantia da. Datozen erronkai bihardan moduko erantzuna emuteko guztio gara biharrezkoak. Orain arte eginako bidian ikusi du badauela pauso gehiago emuteko gogua. Eta udala, herritarrak, herriko eragileak eta abar elkartuta lan egin geikiela. Bide honek baditu hainbat mugarri eta buruan dako hurrengua. Importantia da eta jakitia nora ailegau gura dugun. Energetikoki independentiagoa dan herri bat gura dugu. Herritarrak erabakixak hartzeko aukerak eskaineko dituena. Herri bat gura dugu, zeinak ingurunia eta ingurumena zainduaz, gure bizitzarako ezinbestekoa dan energia ahalik eta urren sortu, banatu eta kontsumiko dauen. Eta bihar dugu energia eskuragarrisa izan daila. Baina zela egiten da hori. Importantia da egiteko moduan be bat etortia. Modu publiko komunitarixo batian egin gura dugu. Eraskotako eragileekin elkarlanian, erabakixak alkarrekin hartuaz. Jarraituko dugu alkarrekin pentsaiten zer, zeinekin eta zela egin gura dugun bide hau, energia modelo barri batian, bizitza, energia.